Urriko azken astelenean Gernikara eradenetako jendea biltzen denez, poteoan kirolariek ere aurki litezke, eta Amane Ibañezek harrapatu ditu batzuk. Gernikako astelena egun berezia, egun seinalatua izaten da kuadrilla askorentzat, baina aldamenean dudan kuadrilla honentzat berezia izateaz gain egun historikoa ere bada. Antxaun Longo, Euskaltel Euskadiko txirrindulari ohia, zeu zara antolatzailea, kontatu. Bai, oin dela ja urte asko, 10 urte hasi ginen batzen, taldekideak, eta poka hona da txirrindularintzako, azkenen eurek be libre dauz ja, temporadia maitzute, eta lasai hau, eta posik etorten dire. Formalak dire? Gaztie dire, eta orduen jaizegaz eta hori, parrandatxo botaten dugu, eta ondo ibilten gara. Berezia politxe, da, lagun arteko, egiten dugu hemen ohitura badeko goiteko, eta horreko ohitura mantenei media. Eta parrandatxo botateko aukera bere badau gaur. Bai, hori importantea da, batxutan burua ere pizkate refreskatzeko edo... Bai, lehen urtetan bai, maitzen genuen denboralia eta zen lehengo parranda eta gustora gidonte ginen hemen, ez? Ja nire sarbian, ja ez da parranda gehiagiri, baina, Baskarion bat lagun honekin, ondoren baten dugu. Mikel, formala fraiedeko zu, bai astozu txik egiten, Ez, urtero etortzen gara onera, eta, horrendik forma gaude, ikusiko dugu ordu pare bat gero. Zu pentsa urtean beti, monjeak bezala egoten garela, egun horrelako batean, beti pizkat soltau egin behar da, ez? Gero ja indarrekin hartzeko hurrengo urtea. Gazteena zara, zelan da veteranoek azurtetea? Aurten lehengo bierra bekario motie jarri hostie gaur, da, ikusko dugu, ia ondo pastan dugu mintxet. Martxa aukiko derea honek, veteranoak? Hori seguru, hori beti, ontxe goizetik ikustiak martxa ja. Txirrindula ditxura askorik ez teko zuzelan basu hemen? Ez benetan, juergetxu eta apurtxu guztoko eku, eta honegaz jentegaz, edozein lekutera. Eta bainateri zer guztetan dako edati, zelan hidratatzen daulako egun baten urtean zehar ure gatz mineralak gaur zer guztetan datzu hartzi? Gau sagardoa, naiz da ez guzte baskorik, sagardoa daten dugu, pizkate ohituria mantentzeko. Bai, denetarik, ez? Hartzen dugu, eta gaur txakolina. Hemengo produktuak, ez? Txakolina beti gustatzen da, eta bestela sagardoa, ez? Formala dire honek? Bai, kontrole beharra dago, formala dio, bai. Pingunan hor da? Nivel altu dago. Ez dakit, esateko gaztena bai landa edo horbe, horrelako gazteak beti daukate energia hori. Ez dakit, zein izango den okerrena, nire askote esaten diate pizka... Zeu zarela? Bai, igual bai, ez dakit ikusiko dugu gaur, Gaztiek, sobre todo, izaten dire topera etorte direnak, guia ordu baten erretira egiten gare, baina honek topera bilten dire, biziketan moduen. Eta hemen Gerniken zer, neska politeta, ligatzeko leku hona da Gernike, ala zer? Espero dugu, ni bakarrik etorri naiz, zerbait aurkitzen dugun. Zondo. Neskak oso politak direla hemen, ez dakit daukatela zeo zer, eta nabaritzen da. Baina, ligatzeko gazteak egongo dira. Ni ez naiz, ez harrez gaztea hor nago, ez? Erdian, eta Bai ez dinoa, nik itxiliketat egiz izan ez da izan baina... alegin itxengo. Mikelek esan dozku bera alegin duko dala gaur. Fine da horretan, fine da.